Eta 26 minutu, bina berdin du Sansek Almeriaren aurka anoetan, bigarren mailako hirugarren jardunaldiko norgehiagokan, eta honen bestez Jon Ansotegiren mutilek partida bakarra galduta jarraitzen dute hirugarren jardunaldi honetan. Gogoratuko dugu, Sansek galdu egin zuela Malagaren aurka Rosaledan 1-0, Almeriak berriz Kultural Leonesari 1-1 irabazi zion, beraz, bi taldeak dinamika ezberdinetan iritsi dira gaurko partidara, eta hori begira, Jon Ansotegik eta Rubik, bi entrenatzaileek, honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Sanseri dagokionez, Fraga izan da atepean, atzealdea lauko lerroa, Dadiek jokatu du eskuinaldetik, Agotek ezkerraldetik, Beitia eta Peru Rodríguez izan dira atzealdearen erdialdean, Toni Carbonelek jokatu du Toni Carbonel eta Mikel Rodríguezek osatu dute Euskarri bikoitza, erdipuntan izan da Arkaiz Mari Ezkurrena, protagonistetako bat, eskuinaldetik Astiazaran, ezkerraldetik Oxien, eta goian Gorka Carrera izan da. Almeriak ere 4-3-1 sistema ezarri du zelaian, Andres Fernandez izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Luna jokatu du eskuinaldetik, Alex Muñozek ezkerraldetik, Bonini eta Txumi izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza Kluak eta Lopik osatu dute, erdipuntan Niko Melamed izan da, eskuinaldetik Aurnau Puigmal, ezkerraldetik Soko eta goian Lazaro. Partida oso berdinduta hasi da, lehen biziko minutuetan apenas izan da aukerarik, egia esan bi taldeek baloia ongi mugitu dute, Sanse nortasun handiarekin ikusi dugu, eta nortasun handiarekin ikusten ari gara bigarren mailako lehen 3 jardunaldi hauetan. Meritu handia daukate, ez baita igotzea bakarrik, gero bigarren maila bezalako maila exigente batean halako partidak jokatu eta halako nortasuna erakustea sekula ez da erraza izaten, baina Sansek lehen 3 norgehiagoka hauetan erakutsi du, jokalariek grin ikeragarria erakutsi dute, lehen partidan Zaragozaren aurka 1-0 irabazi zuten, azken zatian hortzak estututa, aurrekoan Rosaledan ez zuten zorte handirik izan, azken 87. minutuan jada Poite egin eta Malagak sekulako gola egin zuen, egia esan, eta merezimendu osoz irabazi zuten Andaluziarrek. Eta gaur berriz, bitatik izan da, bai euren uneak izan ditu Sansek, baina defenditzeko uneak ere bai, logikoa den moduan, Almeria azkenean maila zigotzeko eta lehen mailara igotzeko hautagai nagusietako bada, inolako zalantzari gabe, eta halako partidetan irabaztea exigitzen zaie halako taldei, baina gaurkoan Almeriak ez du halakorik lortu, eta lehen biziko minutuetan batez ere Sanseri dagokionez zelai erdian Carbonel eta Mikel Rodríguez ikusi ditu baloia oso ongi mugitzen, Gorka Carrera ere Ansotegik eskatzen zion hori bikain egiten, denbora guztian presioan, atezainak baloia zuenean ere bila joan, Almeriari luze jokarazi ez utzi baloia atzetik ateratzen, eta inbatean lortu du hori Sansek, gainera presio oso moderatua egin dute, une batzuetan bai, baina gero nekea ez horren beste pilatzeko, eta kontuan izanik oraindik ere bigarren zati osoa geratzen zela, hor ez bloke baxuan, baizik eta jokalari bakoitza oso ongi kokatuta ikusi ditugu, eta Almeriari kostazaio baloia mugitu eta area zapaltzea, apenas zapaldu dute. Sanseri ere, lehen zatian egaletako jokalarien presentzia handiagoa espero genuen behar bada, Dadie erasokorra da, Unaxagote askoz ere gehiago geratzen da atzean, zizurkildarrak behar bada ez dauka aurrera joateko behar den abilezia hori eta gero jeisteko, eta alde horretatik, Reala Sanse barkatu orekatua ikusi dugu, eta 33. minutuan iritsi da saria, izan ere Arkaitz Mari Ezkurrenak sekulako jokaldia egin du, alde batetik ezkutatu da, gero bestetik atera da, gero berriz ere ezkutatu, gero bira eman duenean Marcos Lunak nabarmen sartu dio oina, nabarmen kontaktua egonda, eta Arkaitz Mari Ezkurrenak ez du barkatu, egia da Andres Fernandezek ukitu duela, baina 34. minutuan Sanse 1-0 ari zen irabazten, egia esan Realeko gazteentzat
oso emaitza garrantzitsua zen, oso emaitza ona, kontuan izanik partida oso berdinduta zegoela eta halako jokaldi batean penalti bat edukitzea opari handia zen eta ez dute Alferrik galdu opariaren aukera hori eta Arkaitz Mari Ezkurrenak ondorioz bat eta hutsekoa erdietsi du 34. Minutuan, baina golak sartzea ez da erraza sekula, baina are zailagoa da emaitza mantentzea. Hala ere, nik Almeriak baloia askoz ere biziago mugituko zuela iruditu, edo mugitu beharko zukeela iruditu zait. Lehenengo zati horretan Melamed eta Soko nahiko mantso ikusi ditu, Euskarriak ere nahiko atzean jarrita eta baloia pasatzerako garaian arazo dezenterekin, eta bai, Almeria hasiera horretan ideiari gabe ibili da, baloia bazuen, bai, baina ezin zuen garatu, ezin zuen joko areara eraman, eta hori Sanserentzat positiboa zen inolako zalantzari gabe, baina logikoki kontzentrazio handia ere eskatzen zuen, eta 54. Minutuan iritsi da zuzen ere, jokaldi aske batean, Niko Melametek gola egin du, gol ona, Almeriak behin eta berriz naiz eta ez duen atera bota zabixatu, baizik eta area zapalduz pixkanaka eta 54. Minutuan iritsi zaio saria Almeriari. Melameten gola iritsi da eta banakoa zen. Aurrekoan ere Malagaren aurka berdina gertatu zitzaion Sanseri, normala da egin batean, oraindik ere mailara egin gabe eta ongi egokitu gabe dauden jokalariak dira. Soilik Dadie izan da jokalari bakarra maila ezagutzen duena, gainontzeko guztiek aurrekoan debutatu zuten Zaragozaren aurka, pentsa askorentzat gaurkoa 3. partida izan da bigarren mailan, eta esan bezala halako nortasuna erakustea oso gutxiren eskutan dago, eta are gutxiago arrobi bat izan da gainera. Horrelaxe amaitu da lehen zatia, bat eta hutseko emaitzarekin, eta bigarren zatia hasi bezain laster, Lander Astiazaranek sekulako gozokia ipini dio Gorka Karrerari bigarren zutoinean, eta Errenteriarrak maixuki sareratu du buruz, Andres Fernandez bikain gaindituz, bere aurkako aldera, sarearen aurkako aldera, eta ondorioz 58. Minutuan 2-1 jarri da Sanse aurretik. Inor gutxik esperoko zuen gidoi bau, behar bada Almeriak bigarren zatian beste martxa bat sartzea espero zen, eta Sanse askoz ere gehiago ondoratzea, baina mutil hauek ez dira kikiltzen, mutil hauek baloia hartzen dutenean vertikaltasun ikeragarria dute, ez dute beldurrik aurrera egiteko, hainbat jokalarik egiten dute aurrera, eta iruditzen zait gainera zentzu handiarekin jokatzen duen taldea dela Sanse, eta gaurkoan hori erakutsi du. Gerora, esan dugu behin eta berriz eta esaten ari gara, Almeriari gaurkoan zirkulazioa falta izan zaio. Baloia biziago mugitzea. Ez dute bat ere bizi mugitu, horren ondorio Sanse zelai erdian eroso egonda, intentsitatea mantendu dute, Realeko gazteek, eta 61. Minutuan mugitu du aulkia Jonan Soteik, ez Jonan Soteik soilik, Rubik ere, eta Mikel Rodríguez kendu du, batetik, esan Mikel Rodríguezek partida handia egin du, zelai erdi horretan bera da burmuina, berak eramaten du jokoa aurrera, berak gidatzen duen batean, eta bere ordez orain artean, bi partidak hasieratik jokatu dituen, baina gaur ordezko moduan irten den Gorka Gorosabel atera da, eta honek ere erakutsi du nortasun handia duela, baloia oinetan duenean kalitate handia du, oso baloi gutxi galtzen ditu, segurtasuna ematen du, eta oraindik ere oso gaztea da, baina honek ere etorkizun oparoa du, inolako zalantzari gabe. Eta bestalde Oxien kendu du, eta Martxal atera lehen partidan gola egin zuen, gol oso garrantzitsua, garaipena eman ziona, gaurkoan ere fin ibili da, egal horretan buruz eta batez ere kornerretan baloiak irabazteko eta dueluak borrokak irabazteko oso jokalaria proposa da, horrez gain hanka luzeak ditu eta horrek baloia hartu eta lasterka egiteko ahalbidetzen dio, eta gero Alex Martxal atera da, Martxal ere kalitate handiko jokalaria da, egalekoa,
beste egalean, ipini da kasu honetan Martxal, eta, ikusi da, nortasuna baduela, behin eta berriz izkin egiten saiatu da Almeriako jokalariei, baina jada eraginkortasun handirik gabe pixkanaka taldearen nekea ere pilatzen baitzi joan, eta Almeriak ere bi aldaketa egin ditu, Lazaro eta Klua kendu ditu, eta Enbarba eta Horta, esan Lazaro ez da agertu ere egin, gaurkoan puntan ipini du, baina oso baloi gutxi iritsi zaizkio, jokoan ere parte hartze urria izan du, gaurkoan Almeriaren aldetik zelai erdiko jokalariek izan dute presentzia handiena, eta euren ordez Enbarba eta Horta atera dira, Enbarba gerora protagonista izan da, jokalari veteranoa, lehen mailan urte asko jokatua, eta Andre Horta, atera da, baina behar bada ez espero zen arrakastarekin. Eta gerora berdin jarraitzen zuen partidak, Sanse esango nuke ez nabarmen dominatzen, baina bai baloiaren jabetza edukitzen, apur bat euren eremura ere ekarri dute partida, eta hori oso garrantzitsua zen, bazekitelako jokoa bizitzen jarraitzen bazuten Almeriarentzat mesedegarriagoa izango zela, eta 79. minutuan egin du aldaketa bikoitza Ansotegik, Agote eta Karrera kendu ditu eta Balda eta Orobengoa atera, hemen ez dira postuak aldatu ere egin, Unai Agote da 3. partida, hasieratik oso defentsan maila handia duen, maila altua duen jokalaria da, baloi guztiak mozten ditu, horrez gain oso gutxitan joate zaizkio hegaleko erasoko jokalariak, eta benetan Sanserentzat pieza oso garrantzitsua zizurkildarra, eta Gorka Karrera ere kendu du, golarekin joan da, horrez gain lan nekaezina egin du errenderiarrak, presioan ia une oro ikusi dugu, eta Balda eta Orobengo atera dira. Jon Baldak debuta egin du gaur, bigarren mailan orain artean min hartuta egonda, eta Ansotegi gaur eman dizkio lehenengo minutuak, eta esan, egia da Sansek naiz eta jokoa kontrolpean izan, ez duela asko aurrera egin, horren ondorioz asko defenditzea tokatu zaio, Almeriak baloia hartzen zuenean, naiz eta ez oso altua, baina beste martxa bai hartzen zuelako, eta Enbarbaren hegal horretatik min egiten saiatu direlako, eta Balda hegal horretan zen. Eta bestetik Orobengoa orain artean, hegaletik ikusi dugu apur bat gehiago, eta Mari Ezkurrena barnekalderagotik gaurkoan erdian ipini du, baina honi ere, atera denerako partidaren testu inguru zaila ipini zaio, eta ez du gauza handirik egiterik izan. 73. minutuan aldaketa bikoitza egin du berriro ere Rubik, Puigmal eta Soko atera kendu ditu, eta Baptista eta Arribas kendu, bai Sokok eta bai Puigmalek oso partida kaskarra egin dute gaurkoan, ez dira bat ere agertu, hegal horretatik ez dute inongo desberdintasunik markatu, izkin ere egiteko komeriak izan dituzte, eta Arribas eta Baptista horrekin gauzak apur bat aldatu dira, hor Arribas erdipunta horretan kokatu da, Enbarba hegalean, eta Leo Baptista beste hegalean, eta alde horretatik behintzat apur bat gehiago, ez, nola esan, kalitate gehiago erakutsi du Almeriak, eta arean errazago sartu da. Eta Sansek ere aldaketa egin du, Astiazaran kendu eta Lebarbier sartu, jada atzealderagoko aldaketa defensiboagoak egiten hasi da Jon Ansotegi, eta logikoa zen, noski. Eta Astiazaranek partida ona egin du, kontraerasoan ateratzen eta gero hainbat duelu ere irabazi ditu, eta Lebarbierrek ez du lortu taldearen oreka hori mantentzea, baina zelai erdian baloia hartzen duenean gorputz honeko jokalaria da, eta zaila da honi baloia kentzea, baina 83. minutuan Alex Muñozen erdirak eta eskuinaldetik, eta Adrien Barbak area barruan ez du barkatu, Almeriaren bigarren gola zen, Sanserentzat une kritikoa, baina oraindik ere partida etzen amaitu, batez ere aurrekoan Malagako mamuak behar bada iritsiko zitzaizkielako, ez gaztei, baina ez dalakori gertatu, Melamed kendu eta Perovic atera du, hor Perovic egalean kokatu da, Melamede gauza gutxi ikusi dizkiogu gaurkoan, espero zenerako, eta azkenerako esan bezala, bina amaitu da partida, puntu oso ona Sanserentzat, igotzeko hautagaietako baten aurka, eta ikusiko dugu datorren astean zer gertatzen den, eta une honetan, sailkapenean, Sanse 13. postuan da 4 punturekin,
Almeria berriz, laugarren postuan 5 punturekin playoffetako postuetan. Beraz, gogoratu, Sansek bi, Almeriak bi, anoetan.